gartxoten irudi bat emateo dela. Gartxot Itzaltzuko badizu 10 mende autura eman digutela nola azkendu eziturik, aizaturik edo eizaturik. Gartxot Itzaltzukoak ordea badu beste doinurik. Euskaldunak hemen libre eta boriek belar August hemen morroi arraztua baino hila nahiago izan zenuen kantua. Gorra historia, Xeat esan dizu eta oskaz bat. Bueno, hemen izan dago, ikusten duzu. Hemen xeatagea, bidez egin dago honedazte, hemen pinurin egin dugu, dezenteko tramoa. Mendik Pirineo bete ikusten zien dotore, behize aldapa gora egin dugu, hemen desiente dago, hemen ja goitibera egin dugu, bale? Hemen urjauzi eta zeon da, elkorreta justu hemen txeda. Eta gero ja hemen dibera jetxia, bai? Hemen dibera egin dugu, eta behize, honeatea geha, eta bizt, hau da, hala? Hala, venga ba. Esta bueltatik ikusi arte. Norbait laguntza behar badu, aurreko partean eta atzeko partean. Norbaitek hartu nahi badu telefonoren bat badazko da, bidean badago kontzurarik, baina, bueno, prinsipioz ez dago arazorik, ez dago elurrarik, orain izotza eta gero lokatza. Gozatu egunaz! Ez dugu arrazitxo bat, hemen, saian. ¿Tu vuelta? La última vez.
y luego le vinimos a hacer la marcha. No sé. Mira, ¿qué? Pero mira. Bueno, hementxe bat, ontxe bakarri nola, Gartxotan ibilbidea egiten. Usten ez da, hasierako tramoa errepidean egin dugu, eta gero hor bide gurutzen, bidezka ontan txasartu.
esan itzaltzutik haitu gala, lagurra dut erdizaren, 0 azpitik, presko, eta bueno, berrogeta marri dut da pertsona gungo, Gartxoten kondairako, bueno, montatu duen ibilaldi hau. Elkorreta deitzen den ingurunea egoz. Eta hoxe akutsiko izo da, bale? Hala, guazen. Ikusten ez bidezki garraxa da. Lapa goragoat, eta bueno, arropak zaurratzen hasten hasi zaio, baina. Venga, hala. Kurizatza. Bueno, ben, ikusten dezu, Zebiletan guazen. Mazkauta dago men, ikusten dezu. Eta hor tontorrak elurtuta ikusten die. Oain, elkorreta aldea bat. Ezakin dundun, baina, bueno. Bidea, bueno, aldapatxu da, aldapat pixka da. Baina, bueno, malda gutxi dauke, orduan, eiteko mukoa da. Agarri lokatza da, hola, orduan, botak ekarri beharko dituzue, bai ala bai. Eta, bueno, berezi, bueno, zailtasun berezi gola ez dauke, ibilbidet. Lasai. Eta, bueno, abar, Gartxote egunera gaur, 2024ko urtarriek 21. Hor, tontorrak ikusten dira lortuta. Hor gehien abodi da, karrezpana, gazto. Y bueno, gaurko ibilbiden ez gira joko, ez da maten igual akaso inguruko hendi guzti bukete junen honela etortzen hasikoa. Ni urte asko pasa barkoi. Batzuk bezperan parranda haina abiltzeta. Gustoa. Hane lurra, zagetik ustenan kamaran. Hala, venga.
Bista politak. Hostias. Ostras. Ze polite. Eta Pirineak. Bueno, bagoat. Pixkanaka, Pirineok ikusten dira, dotore. Eta... Bueno... Leku edarra egizan. Eta belurra asko hor, egizan. Kamaran ez egite eskuantzen mango dan. Mobil egin atea dut eta gero... Txastako dut irudi bat. Hala, behize bidea gultatzen. Horra xe. Bueno, ben behize aurrea bat. Mendik aurrea. Abudi hortxe dago. Eta Pirineok horrezku bita. Guen mendik aurrea. Bidezkia ainda dago.
pasa, Zerbistak. Herrak. Ni atandarra. Hortxe goize bala, gehatuta. Hortxe bedek. Pirineok. Joder, ze polite. Bai, Akako bideo eskuskotu zitula. Gata esiko. bai, Joder. Joder. Gorra. Tía. Nahizu atatzea bioi? Erra biztak. Buah, ze ikus mirak. Ni gaina bertan omentzeok abodi. Hostia, justu honen atzen omentzeok. Hemen dio, Baiara guzti guztak hemen dik. Bueno, hemen gatozela, gaine hartu,
elkorreta. Bale, karre. Meni hartuko da. Girarik esan digu, bizkar honen hartzen ote da. Bueno, txikuseko. Elkorreta. Zagitoidan, edo? Oindi gatzeago, abodi, oso gertu da, ondi. Otxagabia, hango bai. Muskilda nengo guztia ditxe. Fetxik ez zaiteko. Hortxe. Elkorreta, hortxe. Hemen pare goixea esan dudala. Hortxe. Behorroin azpikoa. Bueno. Menila gaztuatzen egia. Elkorreta, hortxe da. Leheno paren ikusten genuen, pixak etxin olenean, horko txezul bada, elurre erren ondon da. Hemen errekatxo politia dola matea. Motorea. Polite. Elkorreta. Izaltzu
en esta vida. Hemen digeseka, iorroea, hortxe da. Hoxe da, ja. Horko ixe. Baina polita da. Ja, bokata. Bai. Yes. Guztia eta gehiago. Naizu laguntza. Ez txarra, Corre. ¡Viva! Me cago en Dios. Kudia eta gazta dauka. Bai. Bai. Dame igual. Mintxa. Hortxe zarrera. Ja. Beste barri haietan. Bai. Hani? Sí.
¡Viva! Hostia, txango eta egin. Oain, horti partez, hemendik. Bai. Ez lehenako lekuek. Zortzeko bideoa. Hala? Ez da, wow. Qué bonito. Qué bonito. Qué bonito. Ahí,
Bertatik ere igodik, Baino galtzen dugu kaskada politia. Bai, politia. Amorra egigote hemen, hori? Politia. Bertatik igo hemendik. Nengo bidezka garin da urjauzi hoita ikusteko. Komazulotik gora eta diago edanak. Nor gana zuen faniz ikustea? Hola, Napoleatu. Nik, a ver. A ver, ¿lo tienes tú? No voy a poner algo de referencia, ¿no? Se vista. No he encontrado pisadas. Opa. Bat oinez pasatu da hemen. Hankautsik. Oinez pasatxiko da.
No sé decir,
Opa, ui, barkau. Erabaki duela geratzea. Bai? Eta gotaratzea. Hoi penitentzi batean ibiliko da. Bestela. Hor dago bat, sandalitan. Eta gure paren kendut, hanko utxik dijo. Ez da gure taldeko atazar, hor bilatu da.
Onartzen ikusten. Ingurune politek, Dana mendia. Hemen beraka, itzaltu. Mendi bera. Piste utzi eta mendi bera.
lango igaro eta segi. Bueno, bateria bukatu zaio, baina behiz bateria jarri eta aurrea. Ikusten ez da, ibilbidea xamur-xamurra da. Hor kontan ez eta asko hitzeiten. Jende gehiago baigoaz da, bueno, apuro pixkare emateite gisa. Jendena aurre nola zein ero bau. Baina bai, gartxoten ibilbidea, Ben eskubia. Hendik ikusten ez da, edarki sinalizatu dago, txurieta hori. Mendik jesteko eta handik gurutzu da bezala sinalizatu. Hortik ez da, mendik da. Gartxoten ibilbidea. Gartxot bardo bazan. Eta lehien da edo berreskuratu zon Arturo Kampionek. El bardo de Itzaltzu liburun bat idatzi zon 1920 pikon. Eta bueno, ikusi ez tezuenak gomendatzei zuet, Gartxot pelikula egin zuen, arrazki bizidunena, baina helduntzako da, zati, nahiko tristea da. Ume egin dez ikusi behintzat, hor ikusten da, Elizea nola sartu zen inguruotan, oso hor da, eta bueno, ikusi zatu, Eta, bueno, ez dizuet histori guztia kontauko, baina bai izan gaur bisita duen elkorretako koazulo, leizezulo honegin zer ikusi daukela. Orduan, hoxe, bilbide bat zirkularra egin zuten, oindala urtetxo batzuk, eta gaur hoxe egiten egia, bai? Eta, hoxe, oso bilbidea txegine da, gaur egia izan, lokaz pixka da, eta taldea hundin gatoz da lokaztu inda, dana. Orduan zenbait lekutan errexitako orduan. Baina, bueno, ez dela, hau da berri nahu da, noiteko arazo egizta. Zapatia normalak. Eta hor da tipuak, baixan hor da hor, kobazulo dibera geto zela, zandalekin zedoran. Eta gu elkarri behi da. Zati oso errexitako horretan. Zentxezen zein da, baixanoa. Buelta hartu dugu, gora, ja, maketa zegoetan, gure paren kendu ditu eta hankutsi dijo. Hortxe dijo, lasai, ez mini dauke. Lasai dijo, baina. Egi dauzatu, Kamisita genduta. Makila gaten bildu ditu bere arropak. Bueno, mundu ontan danti da, Gustu guztik eta kolore guztik eta Nigo nik ustez, bilbide txau, txurieta horikin markauta oso aski da. Dotore da. Eta nik uste gume egin egiteko mun, irula urte gume egin igual ez, baina zortzeatu uste gume egin egiteko inungo arazu. Elurretan ja besta gauzat izan da. Tiren izaten nahi judie garrientan normalen elurtu duten da laudana. Gauzten ez da. Mentira. Eta horretik, hemen dio aurre zaituko dugu. Horra aurre xago dio terestak. Eta horti ja beheran Itzaltzu da hor. Eta aurre xago Otxagabi dago. Otxagabitik oitugan herria dago. Itzaltzu hau dago Otxagabitik 3 kilometrota. Eta, bueno, pixkat aparte gatzen da izan. Etxarretik, ordu terdia edo, tardaude, nik uste, halago ma gutxi gora bera. Urruti gotik etorri barbazio da, kalkulau. Hoi, berozea ilegal eta funda, Nik marka detenen,
Hagin ezen GPS jarrit, ordu eta mabi. Eta bueno, GPS-ek markatzeitu gehienezko abiadurotan kalkulatu. Hain dagoien, laro eta marroi, iruro gehiago, tokatzen gara. Eta hoxe, baina bueno, ez dela ibilbidea, polike da. Honean etorri hausiikea, ez dakit esan. Ez zati iruditzen horreainokoa danik. Baina hemen bazaite, eiteko gomendagarri da. Ni ez nahi sartuko bazu lonzerik gaur jende asko zehon da. Eta bueno, danak sartu aizien da. Egon barko nuke beste ordu bete jende jaun arte zait, eta asko luztauko zitzea. Baina seguro bueltako naizela hemen. Hemen azte gura pasau, etortzen bazeate, edo, bueno, oiz baten egin deiken bueltatxoa da. Itzaltzutik zen goi, ordu terdi bat, bihurtzen. 2 ordu alau be, pentsetet izango dela. Beti bezala, wikilogeko traka utziko izue, bale? Zezue jendean nola dijo nor. Eta, hau, egurretako piste egin dagoa gaina, hemen ikusten duzue, arazoitea. Errazta eta txegin. Asko esan parrandein da, etorri dira zetik. Ez da egoten da, azte gure guztie. Lan bat abai bintzat. Joaldunek eta bertso saieba, kontzartuk. Atzo Asisko Urmen eta uste etorri zala, ez da besta liburu bat edo. Atea don. Lehen hori Asisko Urmenetak egin zitun ez daun edo gartxoten ipuiek. Gio filmaintzuenen marrazki biziduneko ere behera izen zen marrazki gilea. Eta bueno, ez da honen gozazue, hola sudurra hundi batzuk marrazten ditun marrazki gile bat. Hoixe da Asisko. Eta baina ez da diritzen umegin ikusteko ipuietan pelikula danik, bale? Naiz eta marrazki biziduneko izan, ez da. Ez dizuet esango bukaerea toi baina. Nahi duenak ikusi izala, bale? Eta netxe bazen dira, bere aldea itzaltzu aldeatako. Ez herria berta, baina aurre etxago. Otxagari eta itzaltzu tarten dago pixat dize, errepidez dingo du, bai? Bueltako. Venga. Ikusi, oso ondo markauta ikusten duzu. Txuri eta horia. Men ez dau, galtzeko inungo arazoik. Eta mendik igo barbazue, bide gurutzetan da, elkorreta jarreta da. Elkorreta da leizezula kobazuloi. Venga, hala, gongo bide gurutzarte. Hemen beste bide gurutzarte. Bueno, bide gurutzea. Hemen bera bide bada. Dude egizoteko ezkarrea markauta da, bale? Txuri eta horia. Ekixe. Bide gurutzen ekixe. Goitzen, bale? Ardun, hau hartzen dago. Bale? Segi mendik, aurrea. Iztarik. Azki basu urdu matako zeigumen. Zugurra bat ematekin da. Beiza. Itzaltzu alde hartzen dira. Txuri hori, dotore, Arrazoita. Hala, bideon izaita.
Bueno, hemen bidea utziko dugu. Eta Itzaltzu aldea hartuko dugu, bai? Zuen ez markauta. Itzaltzu aldea. Korretatik gatoz. Itzaltzu hartuko dugu. Hemen. Eskilarotan. Hoiti bezaik, bale? Ez da bezala espeziali, baina ondo prestaka dago. Berdan lekutan seinale jarrita gara. Eta politxe dago, Baina, hau xeike honean ni bat nintzen etorreko adibidez. Baina honean etorri ezkio itiko mukoa da, duda gabe. Eta gehiago, bagartxoten, lehin da, edo pixka mitoa, edo iztoko baizu, gehiago, kobazulo sartu, etorreko nahi zegoen ematen, baina kobazulo sartuko nahi gaurretan eune. Zende pilloa dihotzen da. Ez da baten agar. Hala, zendatxo hause, jarraitiko dugu. Menditze hori natako geha errepidea. Natako errepidea, otxagabitik datorrena, Itzaltzu aldea. Horra atako geha, eta gero atzeneko metro, goin izin goitxo. Hala, nega da. Zendatxik ez jarraitzea. Baso baten senda txiki bada hau, ikusten duzu, Ez da bidea hondik hemen. Bide politia, Gaurkoa baixe. Askokin ez etortzeko bidea da, zetik. Kobazula sartu nahi bazu eta oso txikia da. Eta txandaka eoteko eta pixkate inkomodo izango da. Hortaz da. Talde txiki bat. 5 laun, 10 laun. Ondo lehoke. Gehiago bat. Bidea ere, bidezka hau nola ez du xamarradan da dana leku berdinetik pasau barrien lokaztu itxa. Orduan gu gaur bezala 60 laun gatoz. Eta momentu batzutan irristako zartzea. Orduan ba. Ikusi zazu, hortixe gatoz, senda txiki bat, hemen senda txiki honek jarraitzen da. Garbi ikusten da, ez dago galbide. Hemen zikitaka. Ina markauta dola, ikustatu, txuri hori, garbi, da, Orduan ba, arazoite, bala? Horti jarraitzea. Ja, erreka hotxa haitu itea bera, ja, oso asko jatxigia bera. Lehenago danan gainetik egon bitartetan hasia, oan ja, beberan gabi. Hala, bidez jasaituko dugu, errepidea tarte. Zotxe egine da. Bueno, baren bukera hilatzen egea, mentxe ja etxetxo dara biden. Eta usten da Itzaltzu baino hautzago atea barginela baino ez? Mira. Itzaltzun kanpoko alden atake baino hasi dago aldetik. Mira. Mendi pasau gago izan, oinez. Mendi gora, osea hortik hautza, errapidez. Ez da, txurita horik, baina nun bat egongo da. Ba, harritzeko da.
Hemendik jaitxiera da. Han ikusten duzu, lehenago izen hortik aurre egin dugu. Eta goin hemendik gatoz. Eta hoxe da Itzaltzu. Herri txikia da benetan. Esan du urten zehar 16 pertsona biziote dien. Egizan ez da xamurra izango urten zehar hemen bizitza. Iruñatik ordu bete ato bengo da behintzat. Eta, bai, eguratxare oso gorra izango da. Azkan etxea. Hotel Rural. Ildefonso Moso, 1748. Hauxe da, Itzaltzu, buelta. Bueno, hemen txutziko dugu gorkoa, bai? Goixen hemen dizia bitu beha, mentxe txalaparta jota ebilidea. Eta hausi izango da. Hala? Etxe hortan urruna ja bukatu itxea herria, así que... Hausi da. Eta bueno, beste gabe, gustoko zitzazuelakon. Hemen Itzaltzu berritxo hontan. Venga, por no se va.